Epalaguno con etorri lastetzako kanaleron etorri Salesforce demo honetara ez dut nombera ulertu duartuko eta ikusiko da zen duzu moldatzen nahi zen demo bat da ez da aldez aurretiko joko bat Steamen doainik dagoena eta denbora baten jogatzera ea zer indar den musika aldetik bueno erdizka dagoela esango dut eso ondo, eso txart nahiko retroa eta arkadera puntos de tensión itxas urdina oso handia da magnífica eta potxoak, izango ditugun potxoak zer. Vale. Hor gure itxasontzia. Hor gaude hilda. Edo erdi hilda. Udah beruat.
A ver. Pippin. Pippin.
María Mercedes. Tenías laburado, digo, nena. Then
Alla veduta da bueno, la 1 acá, nada. Espero que te guste, pues ese que te tengo aquí.